gukapiko iratxoek ipuin berria dute. Historia honetan, zaskatan munstruak basoko ura kutsatu du. Eta iratxoek, abentura ikaragarria biziko dute basoa salbatzeko. Zeinen politak diren ipuinak, batez ere elkarrekin irakurtzen ditugunean. Gainera, gure ipuina ez da ipuin normala. Iratxoak liburutik ateratzen dira. Bizirik daude. Iratxoak eta uraren misterioa. Sartzaitez Gukapi unibertsuan.